eta bain, eskerrik asko inguratzearen. Eta eskerrik asko betari ipesiz, liburuak laizter urte bete ingo du kanpoan kalean, ez dakit, jendean etxetan. Eta horretik gero Iruñan aurkeztu, poz berezia ematen dut, ez? Azkenean, liburu bat ateratzean, nire kasuan lehenengo aldia da, eta lehenengo esperientzia. Poztu naiz moitu dalako, edo moitu nahizelako mintzat asko liburuan aitzakipean, baina horrela ikuste ditut zein dian Euskal Kulturaren zentroak eta bazterrak. Eta kosta bari bada ere, pozik iristen naiz puntu ontaraino, zen naiz onaino. Ni laburra dituko naiz. Ez da zuen irakurri batzuek beste batzuk bai. Azalduko dut pixkat zientzian intentzioak, distantzia pixkatekin ere bai nola ze harrera izan duen edo nola bizitu izan duten harrera hori, eta, baita ere ze gogoeta edo inarazi dizkidan harrera horrek, ez? Liburuaz gehiagizitzetatik. Bai, gero, gustatuko litzake, lasai gauzak galdetzea, bai nobelazo bai beste dozer, okurretza izuen beste dozertaz, eta lako solasaldi moduko bat itea, gara? Lasai moztu, o galdetu, edo... Beti galdetzen diate leku dudanetan, da oso galdera erresa utzi nun tituluakin edo izenburuakin, eta beti galdetzen diate nola heldu naizen ni honaino edo liburu hau idazteraino, ez? Egia, hainbat disziplinetan idazten arituta, hau da, iritzi zutabe egintzan, edo gaztari lanetan, beti daukazula pixka hor posibilidade hori, ez? Beste zerbait edo beste genero batzutara salto egitearena. Egia da, gero, idazte guztiak esatu duten moduan beti idatzi izan dutela, oso termino desberdinetan. Eta baita ere oso literatur zalea izan naizela, ez? Master bat ere egin literatura konparatuan, eta hor neukan arra edo mamua bazan, ez? Eleberri posibilidade batena edo izan ziteken horrena. Orduan, nire burua gehiagi ez luzatzeratik eta liburua gerora zaztuko eterez, baina erabaki inguruan doanez, erabaki nun zirte edo zart horri eustea edo kentzea entzat bestea burutik, ez? Eta aitzakia bat ikusita, gartza beka, gartza saria deitzen zaion hori, esan, oporra aldi honekan edo lantarte bat eta jongo nitzara idaztea lagun batzun etxera Bartzelonara, eta probatuko nula eaztroa eta ateratzen zen, benetan maneukan zer kontatu da edo estela retiratu da, urrengo aldiz etortzen zanerako ustea, ez? Eta egia esan, 15 bat egun pasan ditun lagun haien masi hartan Bartzelonan, eta oso gustora egin ariketa izan zen, lehenik eta behin, ez? Nik beti esaten dut idatzi izan balin badet gustora egin detelako izan dara, bestela nukela egin oinorken indun behartzen, ez? Eta zegoen beste pretensio ondirik. Orduan, egin nun horako zirriborroa edo eskatzen dutena aurkezteko, eta aurkeztu nun, eta gero udara etorri zara. Eta udara nahiko libre edo neukanez, idazten jarraitu nun. Irabazi edo ez jakin aurretik, gustora aritzen izalako edo, ez? Eta gero iraia iritsi zen, eta iraia, Xabier Liburen egitu zian, editoreak, eta gantzian irabazi nula, orduan hor bai ezinbestean idatzi beharra neukan. Eta egia esan, gero hortik aurrerakoan, nire kasuan nahiko erresa edo niretzako polita edo gozagarria izan da, bidea izan da. Esaten izuen lehenago, enokala pretentzio ondirik ez? Ez dakit, beti esaten dut hau, baina hau ikasen nunetik nahiko gorako mantra bat bezala esaten dio nire buruai. Pasa. Mantra moduko bat haukan nire buruakin, eta da ez nire burua serio hartzea, ez? Eta, bizitzan ondo tortzen dara hori, ez? Baina serio hartze horretan bazan zerbait, alako espektatibak edo ez jartzea zure buruari, baizik eta egin zerbait, ez dakit, zintzoa izango zana pentsatzen unakin, egin nahi unakin eta esan nahi unakin. Eta nahiko ondo mantendu dute hori, gero komentatuko dutela harrerari dagokienez horrek ere nola moitzen ditun hainbat oinarri. Baina, niri, ez dakit, Katalin nintzen eta Katalin bezala idatzen nahi nuen liburu hau, ez? Eta bigarren galdera egiten diatena normalen honi lotuta, idazketa prozesua da nolakoa izan den, ez? Karo,
nik eneko metodologia bat, edo idazlea dana, ez dakit, ja esperimentatu haua, edo tara dedikatu nahi izan dunak, igual esplikatuko dizu, bere ohiturak dira goizero jaiki eta laburri idaztea, da gero, ez dakit, olako metodologia batzuk, neria ez, nik enokan metodologia hori lehenagotik, eta gero ez dut garatu bat bereziki ere oso ordenatua. Ezagutzen haunak badaki ongi jakin perfekzionismoa ez dela nire akatxe bertute bat. Eta beraz, nahiko... nahiko bapatekoa naiz, nahiko... Nire itxate liburua baste bete mota nula. Lehenagotik idatzetan eukan hori, gero iraietik urtarriera lankarga handia izaten dute normalean, da urte hartan ere izan zen, eta erabaki nun ez idaztea ezarrez. Baina, ibetxatet, liburua astebetean bota nula, baina idatzi nula aurreko hilabeteetan, eta beti izatet kotxian, dutxan eta sukaldean, ez? Beste ohiko gauza egiten izan bitartean, nahi edo ez, pentsatzen ari nintzen, ez, historian. Udara hortan hasi nun historia hortan, eta personajea fintzen zigoan, eta sortzen ziten dudak, ez dakit, modu batean edo antolatzen kontzian, nahi gabe ere, ez zan ariketa kontziente bat ere. Orduan ja urtarrian, junitzen kasu honetan, izan oso den baserrira, lujo handi bat ez, non ez dezun pentsatu behar... Ez dezun pentsatu behar, eta nik hau beti asimarratzen dut ez, zer bazkaldu behar dezun, ez dezun konprarik egin behar, ez dezun lagadorari jarri behar, eta horrek albideru zian izeba eta osoan laguntzaz, bakasi 12 orduko idaz jardunak egitea ez. Aste hori izan zen, aurreko hilabetetan buruan neukan guztia, kasi tiroian bota nun aste moduko bat ez. Hau ere gezurra da, esan nahi dut, aste hortan bota nun ez zordura esango geniokena. Gero iritsi zian, lan aspergarriago dana, zuzenketak, berridazketak eta barrez. Baina, bintzat, nire prozesura potoloena edo gutxinez urtarrian bertan lasaitu bat hartu nuen badaukat, ja nondik, tira nondik lan egin, holaxe guntun. Elan esan eta zienan, nire burua ez serio egi hartze horretan, batez ere, nire burui, pretensio handirik ez, hau da, egin euskal letrak aldatu nahi. Eta oso arrona gortaz, ez aldatu nahi izatea, zazen nahi dut. Baina banitun helburu batzuk, idazten dezunean zerbait, historia beraz, gain nahi dezu zerbait, nolakotasun bat ez. Eta 2-3 gauza ditun oso argi. Bat, liburu oso laburra izango zala. Oso laburra gintzat, mea. Hori, ematen du errexagoa dela, baina nik beti kontatzeta azkeneko horrezketan 40 horri baino gehiago kendu nizkion gorrekoak, hori esan nahi du 80 bat horri. Xabier ja dardarka usteraino, ez? Liburu gabetzeko nazota ez, lasai, bada liburu hori baitik. Kendu nizkion, igual, liburu laburrarena bazan, batetik nire irakurle zaletasunarekiko empatia baten, nire liburu laburra gustatzen ezkit, luzeekin, eta gero, perezarik enun nahi ematea, eta nahi nuen, ez dakit nola esan, usteko tentaldi handirik ere ez izatea, ez? Hasita buka indeteken nolako liburu bat izatea. Hortarako ez da bakarrik nahikoa motza izateakin, ez? Nik hasi naiz liburu motz, baina mardulekin da zitut bukatu edo, ez dakit, ez? Orduan bigarren helburua bazan idazkera harina ukitzea. Idazkera harina esatetenean, menpeko perpa oso handiri gabea, komplikazio handiri gabea, edo nork jarretu dezake modukoa. Hau aurrekoari lotuta dihoa, ez? Euskal letra horiek aldatu nahi izatea horretatik ere bai, ez? Ematen du sekulako aberastasun eta ekarpen bat inbar dio gure hizkuntzari idazle izan nahi badugu. Nik alde berean gehiago pentsatzen nun irakurria izatea nahi nula, ez? Eta edonork irakurria izatekoa. Edonork esatetenean, pentsatzen nun berezik irakurrezaletasunik ez daukaten jendean, pentsatzen nun euskaldun berrien pentsatzen nun euskaldun zar, baina berria irakurri ezin dute horien ez dakit. Beti esate liburu nahiko pop bat egin nula, ez? Eta hori bazala, ez? Nahi nun moitzea eta irakurtzea eta berezarik gabe bintzat eutxi eta jarraitzekoa. Eta dirudi, liburu naif bat idatzen nahi nula eta ez da inondik inora, ez? Edukia oso argi nokan zein izango zen eta edukia sakona izan ziteken hori guztia marko bezala edukitare bai, ez? Eta, talka hortan ekin nintzen. Baita ere badirudi, motz egiteak edo idazkera soia erabiltzea errexagoa dela.
nire kasuan ez da hori izan, nire igual lan handien eman dit, soiltzeak edo, lehen esan dago, beko berpausa luze buka ezin eta batzuk badaude, gutxen ditu batzuk baina kentzea edo puntuak asko sartzea, esaldiak hasita buka, ez? Pan, alako erritmo bat izan zezan, ez? Hori bada, bi arrazoigatik bat, lehenengo pertsonan idatzia zelako, ez? Ahotsa hori zulako. Eta orduan egin ariketa moduko bat, hori bai kontzienteki nola, agarketeri nola pentsatzen dezuzuk beste gozak egiten izainen, ez fregatu. Eta, claro, pentsatzen norberak bere buruan pentsatuko dura modu bat, desberdin baten, ez? Baina nirea kontuatzen izan nahiko kodigo morse moduko bat bazala, ez? Idea bukatu, ez? Ez da katramilatu gai baten inguruan, eta hori saiatu nintzen pixka bat zehatzen. Orduan, braustea motan lehenengo zirriborro hortan hori izaera hori bazean, ez? Baina horrek ulertzeko batzutan zailtasunak ematen ditu, ez? Salto egiten dugu, idatetik beste. Orduan, idazketan disfrutatu dut jolas hortan, ez? Nola jarri idazken arin bat, erreza, irakurte erreza, baina aldi berean, sakonera bat edo gaiari jarretuko ziren. Bale. Ordenean noa, Zerrende behio kontatu gondua? Ondo nijoa, ez? Bale. Hau dena da formari buruz edo helburu buruz, baina azkenean edukiari utzi ezkero edo zer kontatu nahi nun hori ere hortze gomez. Jende askok, nahi izti baten molestatzen, galdera autobiografikoa danen galdera berez etin nire inoan molestatzen. Ez dakit ez, deno pentsatzen dugu. Zartizu ez ez dara autobiografikoa, onerako duzen txarrerako kasu honetan ere etzaizkitela pasa protagonistari pasatzezkionak, nahiz, erromanean du nahiz, baina etzaizki pasa berari pasatakoak, edo lanean enote hijo, edo ez dauketa txerik nire propiedadean. Orduan, hori dena fikziozko zera da, ez? Baina niretik badu zinbestean, ez? Eta hori bokatzea bitza zaitu takeri bat ere, bai, edozein idazle kasuan ere. Baina, bai egia dena da, personajeak bizi duen krisia, hau da, erabaki beharraren krisia edo erabaki ezinaren krisi hori, etxaga zuzenean niri eragiten zian krisi bat, ez behintzat momentu hortan. Eta zan gehiago inguruan nabaritzen uneoroko ez dakit krisia zan, batzuen krisia, kezka bat, edo ansiedade bat, edo bizitzakin zer egin, baina aldi berean gero gauza txikienak ere ezin erabaki. Eta horra zen izala konturatzen lanaldi izaera bat eukizezaken kezka bat zala, aldi batetik, edo behintzat, nahi belanaldi esatetenean klase, inguru sozial eta bar konkretu bat eta zenez, obviamente ez, ez adin arte bat eta bakarrik. Baina, hemen eta orain, bai ikusten inguruan, ez? Eta horrek ezinbestean ematen induen kritika batera, ez? Kapitalismoari kritika batera, gure aukera guzti izan duen belaunaldi honi kritika batera, edo begira zorrotz batetik behidatzera, eta ja pixkat sakontzera baita ere, ez? Hortan. Gehiago zan, jende galdetzen denean zergatik genduen jarri personaje prekario bat, edo ez? Batetik inuitze daiterako egon impostoretza bat egon zitekela, nire aldetik, eta bestetik ikusarazi nahi nulako, oraindik oso ondo bizi gara, krisia ez. Prekaridadea baldintzetan asko okertuko da, ni autonoma naiz, ez dakit kontatuko izueten ez, baina prekaridadean aurpegi asko daude, baina kezka batzuk izateko eta gure postmodernidadeak ahalbidetzezkegun kezka hauek izateko sabela bat eta auki behar eta ingurua ere baineko babestuta, uste. Orduan, nolakotasun hori eman nahi nion personajeari, ez? Bai, ondo bizi da, lan bat dauka eta etxe bat erosteko aukera ere bai, ez? Laguntza pixka batekin, laguntza familiar pixka batekin. Orduan, lanpostu zigotzen dute, oso bat intzen zaio, erentzio puska bat jauste zaio, eta bankura joten da, inungo intentziori gabe etxe bat erosteko, baina banketxeko abesten dio egin dezakin gauza horrena hori dela. Eta berak hasieran parre egiten badio ere segituan konturatzen da, beste zertarako ez da gaur egun ez dela bideratzen dirua sozialki esaten nahi, batuz zaken da munduari bueltan, baina ez. Orduan etxe bat erosten duela baita ere tita bat. Eta, hipotekaren falta zaion zatia sinatzen ari dela, banketxekoak aukera bi ematen dizkio ez, opari. Banketxeko nahi ziaten jera, baina badakit ematen dutela. Ematen dio, sukaldeko kazuela eta juarmuko bat, irakurri dutena badakite, eta telebista bat, aukera. Eta,
blokeatzen da ezin du erabaki lanpostu zigo, etxea erosi hori bena indu, da gaina, personajea orkestra oso modu neko soberbio baten edo prepotentea da, ez? Berak, gorrotatzen ditu erabakiak hartzen ez dakinak, esango du sorbalda gainetik beratzen diola pixkat munduari edo berak besteak nola horraino heldu dian ez dakitela uste du, eta berak bai, eta neko ziurra da, eta mani hartu ere altzaio, ez? Lehenengo kapituluetan nolako ziurtasun bat daukadan bera guztien, ez? Eta holako tontakeria batekin, sartzen da bako bukle neurotiko batean, neurosi ere oso gure garikoa, eta esan duen, haure jarri nahi dugu. Hor neretik gehiago da, egia erizo. Orduan, jartzen dira holako kezka tonto bat, ez? Holako kezka tonto bat, azkenean detonante bat izan daitekena, ez? Eta pixka dudatan jartzen duena beste guztian dugu, segurtasun hori, eta ez duzu, bai, oso gura zea, baina gero bilatzen dugu askotan katramilatzen dira oso absurdoekin egitan pentsatu behar dugun hortan ez pentsatzeagatik, horako joko bat edo inean. Eta hortik aurrera, nolabait esateko bere burua, bere bizitza hasten da goiti bera ez erortzen, baina bai dudotan jartzen edo bai inguruan daukan guztia ez diain heldulekuak eta berak ere dudan jartzera iristen da bizkat, ez? Orduan, hortik helduta, egia da hasiera batean personajea pentsatzen dula, 10 kapitulotan 10 erabakiri aurre egiten, ez? Izan zitekeen, jartzeten adidea kriantza dozuritu hartuta berlan, eta hor geratzea zein aukeratu, edo izan zitekeen kotxe bat erosi, edo berrentzen ez dakit, edako zeatan, ez? Gero konturatu naiz, idatzita gero batik bat, jendea asko gurutzatzen dion gai badala, erabakitzearena eta dudarena. Konturatu naiz, duda oso adjetibo edo nolakotasun negatiboa dela, gure jendartean. Intuitzen nun, baina esan nahi, inorritz ezki gustatzen pertsona dudatiak, horbera dudatia izan da ere, ez? Urduri jartzen gara dudatia dan jendeakin, ematen dugu gogoa, ez, dakitez? Norbera, dudatia izan da ere, etzaio gustatzen dudati izatea, ez? Eta honekin konturatu naiz, duda oso goza, esango dunez, norberan denok iten dugula duda. Gauza, desberritzen gaitu gauza bakarra da, duda horren horrean ze herramienta edo ze estrategia garatzen ditugun aukerak hartzeko. Hau da, nik nire buru ez daukat dudatitzat, baina baditut mekanismo batzuk ez duda egiteko, duda egitera ere ez iristeko, ez? Eta beste batek beharreko du egin zerrenda bat alde eta kontrakoena, eta beste batek lagunekin itzien beharko du, edo amari galdetu beharko dio beti zer egin, ez? Baina duda etakin nola esan, ez eritza baskuretan, nahiko naturala da, gizakio nahiko nolakutasunean sartuta dagoen zerbait da, eta are gehiago jendarte kapitalista eta konsumista honetan, ez? Nik horaukinun liburua idazten nintzenean, da gero pasartea pixka sartuta dago, kafea oso presentea dagoen, da horako, etzan Starbucks bat, baina antzeko leku batera joan estatu batuetan negona, eta da, nik hartzen dut kafe hotxa. Eta joan izan dela, eta kafe bat eskatu nun, eta entzizkean galdera asko. Asko, nire gusturako gehiegi. Enekin zer erantzun, nire kafea, eta nik, zaten ojo, simpleena, izango zen dokerra gauza asko nahi banitun, eta zein posibilidadea zen, nahi zen hori hartzea ez, nahi zen momentuan, eta dudatzen hasi nintzen, ia cappuccino bat, edo hartuko nun, edo botako nion jengibre ez dakiz zer, eta nik utxa nahi nun sartu nintzenean, eta euskorki utxi nion, baina betzan errexe izan, ez? Eta esan, joder, da, hostia, hau ere komplikatu digute, ez? Kafe hartzearen gauza eguneroko edo simple hori, ez? Eta ezen beste, zialako galdera horiek automatiko egite dituztenak, ez? Azukrea edo zegizea erretal, eta esnea, bai, esnea zerrena. Horako, gero, gehigarri eman nahizu espuma, eta, hostia, oza, gehietarekin jartzen bane baizu eskonta dukazuetan. Utsa! Ez? Horako estenak ere bizka saiatu nahiz ekartzen, ez? Erabaki haundietatik atera, zautuan ematen du gure bizitzan, erabaki potoloek definitzautera gure bizitza, hau da, erabakiko gaur Suediara jotea bizitzea. Eta horrek aldatuko dira bizitza, baina igual Suedian kafe hutsa hartzen jarraitzen balin badet egunero ni neu izango naiz, eta aldakatuko dena igual bihar erabakitzen badet makrobiotika egitea eta ez dakit, ukitxa bat hartzea. Hauza txiki horrek igual gehiago balintzatuko duen ere bizitza, beste erabaki batzuk. Bueno, liburua horko, eta gero esan, horko tensio batean bezala
egokitzen diot personajeari, ez? Bera nolako aurreratze hori. Eta gero asko gustatu zaiten zerbait da personajea jo naizela xehetzen edo pixkat oin zaten da bezala asko dekonstruitzen edo, ez? Bere uste guztiak hain ziur zituen horiek pixkat dudatan jartzen bere ahotik gainera, ez? Osea, bera hasten da bere burua dudatan jartzen. Bale. Somos guaz, ondo? Ondo. Esan izuten, ni jarretu zaket. Segi. Dago, spoilerra neurtuz, daude hainbat hildo bezala, ez, liburuan. Bat da, bera personajea eta pasatzen zaion duda hori, beste bat da Osaba, dago personaje bat, herentzia utzi dion Osaba, neskualtzen dira zerraitik Osaba, ez, da, beti esaten dut, hasieran personajea zen herentzia utziko guzteko familiko norbait hil behar non da, ama edo aita hiltzea egitzen zaiten da gero esplikatu inberko nola, ez? Gaizki bali bazion zeatik, eta ondo bali bazion zeatik, ez? Zaion importa, orduan, zen Osaba bat edo, ez? Eta bai jarri nion puntu misterioso bat hasiera, baina nintzen gehiago izartuta. Gero idaztenaren nintzen hortan, iruditzen zaiten Osabak emantzakela kontrapunto moduko bat belaunaldi artekoa. Hau da, Jezabelek, protagonistak ditun dudak, ez dira Osabak izan zitunan antzekoa, baina Osabak ere izan zituen bere duda batzuk edo hartu zituen erabaki batzuk, ez. Eta iruditzen zaiten olako elkarrizketa batzuk eukitzeko balio izango ziren. Horren Osaba, ida dago, baina Jezabelen oroitzapenean ateratzen da, behin da berriz. Badago beste personaje bat dana Ane, diagona oso paraleloki, ez da bere lagun bat ez zer, da desagertu den pertsona bat. Eta Jezabel dago nahiko obsesionatuak kasu horrekin eta jarraitzen du bai medioetan da, bai saretan da, bai egunkarian kasu hori eta oso engantzatuta da bai. Hau hasiera batean askoz presente gozoan eta da liburuari 40 horri egiten du nizkionean kendun karga handiak kendu nion personaje bat, ez? Besteak beste nahikoa zendu ikusten nolako pertsonaia zentrala bere kontuekin bestea ukioa, ez? Hasiera beldurra neukan da horregatik bazpare historio paralelo bat jartzen nun ateraldiak egiteko. Eta dago Lucia baita ere, dala beren eskalagun ohia, eta nok balio zian baita ere gure belaunaldiko duda neurosi eta buruko mina handienetako emate dituen harreman sexuafektiboen gaia ere sartzeko, ez. Personaje horien bueltan ibiltzen da, estena oso gutxi dira, ezakit pasarte osoak astebete bi itauten ditu, bere bizitzan. Zoka namora labur batean gertatzen den historioa da, baina horiek izango dira lagunduko diotenak eta beste mugarri batzuk emango izkiotenak bere erabakia hartzeko momentu. Xabier Mendiguren deitu zianean esaten beka ematen ziatela, negon Bartzelonan aireportura bidean erromara abi bat hartzeko bakarrik. Orduan, perfecto, etorri zitzaiten, eta ja, hango bidaian aprobetxatu nuen liburura begiratzeko lekuen apunteak edo bakarrik bidaiatzen inguruko hainbat hausnarketa ere sartzeko, ez? Ez zaiten pasa, erromen pasatzea ezkion gauza hon eta ederroiek ere ez, baina. Bukatzen juteko, lehen esan bezala, azkeneko parteari jakasi urte bete da maki kanpoan liburuak eta harreraren parteari edo nola sentitu beten nik behintzat hartu den la liburu hau edo nola bizitu beten. Errepikatzen dut, liburu oso serioki ez hartze hortan, ama batzutan esaten diala serio gutxiegi, ez dutela bat serio hartzen eta batzutan norberak ere arroan behar duela egiten dut eman badaukan dimentsio bat, ez? Liburuak inera bat eskapatu zaiten zerbait da, posten naiz, eskapatu zait, bizi nire izitzan olako aldaketa handi bat bezala. Egia da, beste kontestu batzuetatik balin bazan ere, ez dakit nola, baina ezagunago edo gutxiago izan itekela batzuentzako, edo irakurle taldeetara juten ikasi zerbait da, ez? Irakurle taldeetan konturatzen zea, sakonago hitz egiten da liburu da, ez da norberak bere pelikula dukala. Liburuakin, ez da hori nire zait marabillosoa, ez? Gehiago gustatu, gutxio gustatu, bat identifikatzen da zuretzako aztuta daukazun esaldi batekin eta beste batek ez dakiz kontatzeizun bere bizitzaz, ez? Baita terapia eskatu batzutan eta hola. Badana, ez? Eta euskal literatura iruditzen zait esan nahi dura nire pop zelula edo pop artefakto honek funtzionatu dura zerbait edo bintzat jendeak
irakurri dula edo erosi bintzat eta mugitu ez. Orduan, oso pozik indetela bideo, bai idazketakoa eta bai ondorengoa. Eta gauzatu negina, perfecto bat zen. Baina galderentzako kartetzu. Benekin izu galdera bat baina harrera zala azkeneko gaia, eta pixkate behibintzeiteko, oso uste eginen. Sumatu duzu alderik irakurrea gizonezkoa izan edo emakumezkoa? Bueno, nik bai. Eta jakin nahi nuen diferente bizitu duzun, edo gauzun anekdotarik, edo... Bai. Ez da klasifikatua izan novela feministatzat edo emakumeen literaturatzat, uste ikasi dula hori ez dela ezagit izan behar, baina bentsaten kasilazio hortaz libratu naiz, bestela ere neko kasilatuan agolako feminista bezala orduan ez da beharrik egon. Bi gauza nabaitu ditut, bat, lehenengo hilabetetan ikasketa pila bat egin. Barbaridade bat, zer pasa zan, nik uste normala zan, ez? Gero kontuk beste idazle batzukin hitz egin dut eta izugarri nitu nezakit, kontatuta dena egin nitu nuen batez, estresatu da nuen, joder, Euskal Herri guztian zehar, eta 22 bat egin nitu nila eta erdian, lekuaretan. Eta nire moskeatu da ez gauza batekin, eta zan, inorketziala galdetzen sexuestenen inguruan, ez protagonista lesbianizeten inguruan. Naiz banekin ez zala horretarako idatzitako liburu bat, naiz badakiten ez zala hori gaia, liburuaren gaia. Baiz, euskal literaturan ez. Eta gero, nabaritzen un diferentzia handi bat, nire lagun idazle emakumezkoei egiten zizkieten galderak eta nirian inguruan. Hau da, niri zizkiatein, nire kide askori indizketen galdera machista, impertinente, sexista, paternalista, eta barrak, ez? Eta nik uste horre badaukala zer ikusia nire trajektoria feministarekin gero da ikusiten, ez? Nik 10. entrevistan edo ez dakit, o 5. ez dakit, kontatuta, baina esan momentu baten hori ez ziatela galdetzen sexuaz eta bar, eta gero denak esizian galdetzen, ez? Nik ate bat iriki behar izan, permiso eman izan bani bezala, zehatzeko. Zatik esaten den tau, elkarrizketatzaileak gizona izan danean, eta askotan izan da, oso kontu zibili da. Beldurrakin hanka sartzeko. Eta hori izan liteke, ona, zentzu batian, zaten bueno, ja ezin da sartu hanka, takitez, feminismoan bueltan dabitzen gaietan, edo genero gaietan ezin da hankari sartu, ezin da ibili horren suelto, baina aldi berean oso galduta. Esan nahi dut, eta horrepena ematen dit, ez? Nik esaten gaina ezagutzen nuen entrevistatzaia, eta zenean, galdetu ia lasai. Osa, galdetu lasai, ez tezu hankari sartuko hitzen ningo dut, galdetu lasai edo zer, intentzio honekin galdetzen baldin bada, ez da, nik ez da gaizki hartuko ezer, ez? Hori, entrevistatzaileei dagokienez edo, ez dakit nola esan, edo, ze ofizialagoa bidatuta. Irakurren artean, enez gizona inoten, orokorrean ere bizitzan, kontuan hartuta da. Inguruan ditudan gustatu zaie, inguruan dituen gizonako izango dialako. Bai kontu dut naiz, nire belaunaldiko mutilek eta, bueno, ez dakite, irakurrezale dianak eta gaina uste behin titular baten jarri ziatela, gabe, baina ez dutela arazorik euki identifikatzeko personajearekin, batzuk, ez? Belaunaldiari dauzken krisien inguruan nahiko antzekoak zialain bat, ez? Zentzu hortan. Neri esan ez dieten arren, badakit, gizonezko zat oraindik personajea unibertsaltzat hartzea oso zaila dara. Ez da pretensiorik ere, baina nik hori aurkeztu dut. Ez dut personaje partikular bezala aurkeztu eta hor bai. Urmulu liburua? Hemendik urtu derako justo. Beko bat eman diote, beste beko bat eman diote atzo eta... Eskerrik asko. Baina kontentu nago. Ez da novela izango. Ikerketa moduko liburua da beste beka bat. Nera itak santzen zara la niña de las becas. Bai. Claro, bai. Bestelare egin nahi un proiektu bat zan eta aurkeztu nun laguntza pixka batekin denborak hartuan izateko eta eman diote. Baina hori ekartzeta liburuan izango da. Gehiago, ez du nire pasarteren bat egon da, baina...
Baina hori izango horrengo urterako proiektu hori. Eta novelei dagokionez, ez dakit. Egia esan, hau... Bai konturatu naiz gauza batena eta bai inguruan ikusita baita ere beste sortzaile batzuen inguruan, lehenengo askatasuna handiak nahi nula. Hau da, etzeten inporta bost, bai inporta zaizu ez, minimo batzu, baina idatzen nahi nun hori, eta ariketa oso konstantea zen, ez pentsatzean nork irakurriko duen. Eta nork esatetenean, ni naiz literatur kritikak idatzaile, naiz nire amaz, edo nire lagunez, edo... Zan nahi. Nire ama liburu irakurri du, eta hemen azaltzen da personajea txortan, drogatzen, bakarrik edaten, ez dakit... Hortatik guztiatik kenduta ez. Bigarrenekin ordea, seguru nago beste presio bat ezin bestean oten dela ez. Beti ez, bigarre parteak ez dira izaten onak eta gauza edanak ez. Orduan, ingo badet, egingo dut, noizbait, gogoa banimoka zerbait kontatzeko ez. Hori izango da biepuntu ez, beste liburu bat idatzi beharra dagoerenako. Hori harri dakat, hau gozo gustora egin bezala, bigarren bat egongo da gustora egin behar den zerbait. Esperaz, liburu honik ateratzen da nik. Oneri bintzen. Ez ikusten da, beraz, badadela hori bat batzu, nire ustez oso garbi idazten dutela, oso ongi, oso esari sinpleak, oso liburu bikaina. Zerregatik. Bai, eta gero... Zaite hori, zure Beratxiko dugu. Esango jasute zer... Eta izenburuarekin aipatu duzunean hori, hori zaila zela legatzat hori, baina batzutan hori aipatu duzu. Batzutu azkenean bat, eta agier simple, hori adinazgarria, eta emezan behar hori potoloa eta oso hornituta zakizu. Ez, ni gaina hori espertzen ez zelako nire bai, baina... Sinpletasun horretan, nik esaten nun, gero ere eski, idazteko zerbait oso barrokoa, hornidura askokin ez da, ona izan, berda. Gero ere ez dakit, hori gero izateko entretenigarria edo placer literario emateko, baita ere jakin behar da, eta ez dakit nire gure ikusten nun hortarako, eta gehiago ikusten nun aspektu dela jozaken idazketa batekin, orduan ere erabakin nun hau egitea, ez? Nik jakingo banu egiten, eta enpresario gartek egiten dakina, gero gustatu edo ez, edo ulertu edo ez, dago jende asko ezin izan duna liburuekin, baina, niretzako da hitzen bada ariztabitako bat, hori egiten jakingo banu. Igual ingo nuke, baina, bueno. Baina ez da burua. Ez terminatzen dut hori egiteko. Ez da iruditzen hori, Daren ematea dut eta laguna dut, ez ditzen hori literatura bateanik beste pop literatura dut baina. Bakoitza bere funtzioa beteko ditu, bere markautzeko literaturan jendartean eta normalakoan.